Kaixo, ongi etorriak. Hirugarren bideo hontan triangeluak ikusiko ditugu. Dakizuen bezala, triangeluak hiru aldeko poligonoak dira. Eta triangelu ezberdinak ikusteko egingo dugun sailkapena aldeen luzeraren arabera izango dira. Horrela, izango ditugu hiru aldeak berdinak dituzten triangeluak. Bi alde soilik berdinak izango dituzten triangeluak. Eta azkenik, hiru aldeak desberdinak dituzten triangeluak. Sailka ditzagun orain hemen ikusten ditugun triangelu hauek. Garbi ikusten dugu, hemengo honek hiru aldeak berdinak dituela. Eta beste honek ere bai. Orain, bi aldeak soilik berdinak diren triangeluak sailkatuko ditugu. Izango dugu hemengo hau, alde hau eta alde hau berdina direlako, baina hirugarren hau ezberdina. Eta bere lekura eramango dugu. Azter dezagun orain, triangelu hau. Garbi ikusten dugu alde hau eta hau berdinak direla, baina hirugarren hau ezberdina. Eta azkenik, geratzen zaizkigun bi triangelu hauek aldeak ezberdinak izango dituzte. Alde hau, beste hau, eta hau ezberdina dira. Eta hemen ere garbi ikusten dugu hiru aldeak ezberdina direla. Orain falta zaigun gauza bakoitza da, izena jartzea hiru aldeak berdinak dituzten triangeluei. Triangelu mota horiek aldekideak izango dira. Bi alde soilik berdinak dituzten triangeluak isozeleak izango dira. Eta azkenik, hiru aldeak desberdinak dituzten triangeluak eskalenoak dira. Hementxe badago gure taula osatuta. Hiru triangelu mota ezagutzen ditugularik. Aldekideak, isozeleak eta eskalenoak. Eta hauxe izan da dena. Hurrengora arte.